eguzkiarekin altxatzen zen, eta bere guztiei haien bazter ematen zien. Garai horretan, etxe guztietan sua egiteko ikatza erabiltzen zen. Negua zenez, olentzero oso lanpetuta ikatza egiten zebilen. Ikatza egindakoan, zakuetan sartu, astoa kargatu eta herrira iresten zen etxez etxe ikatza banatzera. Baina egun hartan, hori zoritxarra, astoa gaixotu zitzaion, eta ezin izan zen herrira jaitsi ikatza banatzera. Negu gorria urtealtan egin zuena. Elur ari zuen egun batean bai horrengoan ere. Herria txuri-txuri geratu zen negu osoan. Sua egiteko ikatza ez zegoenez, jendea gaixotzen hasi zen. Ez daki seme baina ikatza behar du. Zer pasa ote zaio olentzien hori? Agian kanta bat kantatzen badiogu entzungo du eta etorriko da.
Olentzeroari txekin zaio ikustera, zein dator nirekin, nire bai, baita nire. Eta beren umeak Olentzeroren gana joan ziren. Begira dago Olentzeraren etxea. Tok, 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 tok. Olentzero, Olentzero! Ara, egunon. Sartu, sartu barrura. Zer pasatzen zaizu, Olentzero? Zergaitik hemen zara metxe herrira ikatzarekin. Denako zakakabatzen gaude. Bakatu baina, lehenbiziki astoa gaixotu zitzaidan. Eta nik ere astoa bat apatu nuen. Eta horregatik ezin izan naiz herrira. Es que Dani konponbidea cada historia espirina bat, hori beste bat. Ni asko hobeto nago, nire bai. Lehendakari azkar, guazen zakuak ikatzatzen dezera. Eta beste zaku hori kostaikuz beteko dugu, herriko umeen artean banatzeko. Olentzero, Okina, Alkatia, Aguazila eta hiru umeak herrira jaitsi zirenean, denon artean ikatza eta jostailuak banatu zituzten.